37. ipuina, Otsoa eta Atxurlaria. Otso bat erori zen lakio batean eta ikusi zuten gatibu zegoela atxurlari batzuek. Hurbildu zitzaizkion eta han zen ikustea. Batzuek agakadak ematen, beste batzuek ista eta barre egiten. Esan zioten beren arteko batek, gizonak, zertarako da gaitz egitea gaitzik egiten ez duenari? Atzeratu zituzten aga edo makilak eta laga zioten gaitz egiteari. Erruki ziren ogia jateko emateraino. Gau aldu zanean, joan zen bakoitza bere etxera, uste izanik hilko zala otsoa goizerako. Gau hartan urratu zituen lokarriak, ihes egin zuen eta laster sendatu zen. Gogoan zerabilen, nola gaitz egin berak ere bere gaizkilei. Bihurtu zen basorik zoro eta landetara, eta haserrezko zua zeriola ekin zien harrapatu zituen artzain eta atxurlariei. Laga zituen batzuk hilik, beste batzuk gaizki zauriturik. Sartu zitzaien beldurra inguru hartako herrietakoei eta erregutu zioten gaitzik ez egitea. Ondo da, dio Otsoak. Barkatuko diet jo baino egin ez nautenei. Edukiko ditut adiskidetzat nirekin errukitu eta ogia eman zidatenak, baina gogoango didate bizitza kendu nahirik ibili zirenak. Ipuin honek irakasten digu bihotz biguneko eta errukiorra izaten, bada, edozeini on egiozu, noizbait damutuko estozu.